Zube bazara, itxarau. Bai, nik, begira, gaur magia eta George Meliesen inguruan ibili garenez, pelikula txikitxo bat dakart. Ondo. Bai, magia, egin dugu mentxe zuzenean pelikula txikitxo bat. Horretarako, 52 aktore behar ditut. Ondo? Vale? 52 aktore hauetatik, bueno, dia, pokerreko kartak dira. Garri dalontzi hori. Bai, dalontzia, horna. Ondo? Oso, no? Eta mentxe, pikak, trebolak eta diamanteak, bale? Orduan, karta hauetatik, aktore guzti hauetatik, bat aukeratuko duzuzuk protagonista bezala. Bai? Bai, orduan, nahi duzuna. Esan bat, bai, atera ez dut asmatuko, porque esaten baldin moduzu entzuten dut, baina... Zeo zer bihotzakaz? A ber, bihotza... Bihotza? Bost. Bosteko bihotza, oso, no? Hau, ez da, mentxe aurkitu, bosteko bihotza. Horren, bosteko bihotza utxiko dugu mentxe poltsikoan, gogoratzeko, hortxe, bai, bosteko bihotza aukeratu duzula. Oso, eta, karo, esan dugu, 52 aktora hauetatik protagonista bosteko bihotza izango dela. Baina, protagonistak, pelikula honetan parte hartzeko, begira, ni jarriko dut horrela barajatxoa, eta hor txikusiko da pantailan gertu, begira, Ez dakit fijatu zareten, baina mentxe dago aingerutxo bat. Aingeruak hor hankartean daukana bizikleta bat da, Ez da, hoxe, bizikleta bat da aingerutxoa, Gero agurtzen edator kontuz. Aingerutxoek ez dute sexurik, euskaldunok bezala. Bueno, orduan begira, hortxe dago aingerutxoa. Eta begira, aingerutxoa bizikletan pelikula txiki bat izango alitz bezala, bizikletan hasiko da, begira. Ai! Azten da? Ikusten duzu nola da bilen? Bai. Baina itxan, uste dut gurpilan zeo zer daukala, berri bengu dut, begira. Gurpilan zeo zer gorria dauka. Ai, zeo zer da. Ai, ikusiko gu zer den, Hartzen du, buelta emango dio. Buelta emango dio, Zein da? Bosteko bihotza, baina nola zenekien bosteko bihotza hartu da. Iba, non? Aingerutxoak asmatu du, bueno, protagonista izan da ordan bosteko bihotza. Bai. Zerra. Bueno, txalukas amaituko, hemen gaur publikoa daukagoa osa on, placer bat izan da. Eskerrik aski.